Bale, egun on guztioi. Iurretarentzat ohore handia da Berdin Zare Abian programaren aurkezpena bertan egitea. Gurea bezalako udalerri txikiarentzat hain beharrezkoa den programa. Udalbatza osoaren izenean, ongietorririk beroena eman nahi diet Eudeleko lehendakariari, Esther Apraiz, Emakundeko zuzendari Miren Elgaztarri, parte hartzen duten udalerriko ordezkariei eta hemen dauden pertsona guztiei. A menudo, los pueblos pequeños nos enfrentamos a retos particulares. Pensamos que por ser pequeños no tenemos los mismos recursos o tenemos menos capacidad. Pero programas como este vienen a demostrar todo lo contrario, que uniendo fuerzas, compartiendo conocimiento y trabajando en red, nuestra capacidad de acción se multiplica. Iurretan uste dugu berdintasuna funtsezko zutabea dala. Horregatik, holako ekimenak babesten ditugu eta horiekin bat egiten dugu. Espero dut gaurko ekitaldiak esperientziak partekatzeko eta indartuko gaituzten aliantzak sortzeko balio izatea. Besterik gabe, ongi etorria ematen dizuet berriro eta topaketa emankor bat opa dizuet. Mila esker eta oraintxe hitza, Esterri, eskerrik asko. Egun on guztioi eta lehenik eta behin eskerrik asko zuri, Iurretako alkateari, udalerri txikien ordezkarien topaketa hau egiteko gune hau eskaintzeagatik. Gero bestetik ere eskerrak eman nahi dizkiet, eman nahi dizkizuet zuen esperientzia gurekin konpartituko dituzuen mankomunidade eta udalerriei. Zorionak zuen lanagaitik, zuen esperientziek erreferente eta inspirazio gisa balio digute. Bat gatoz, bai bizilagunekiko dugun hurbiltasunean eta baita gure bokazioan ere. Hau da, gure komunitateak zaintzean, pertsonei laguntzean eta gure hurbiltasunetik indarkeria matxistarik gabeko Euskadi berdinzaleagoa eta bidezkoagoa eraikitzean. Zarautzen, emakume bat orain gutxi erail izanak erakusten du emakumeen aurkako indarkeria dela desberdintasun adierazpenik krudelena. Eta aurrera egiten ari garen arren, oraindik ere gure gizartean dirauela. Horren aurrean, erakundeen ordezkariei erantzun eraginkorrak ematea dagokigu, modu koordinatuan lan eginez eta tokiko mailatik berdintasunerako politika publiko eraginkorrak garatzen lagunduko duten tresna eta baliabideak eskuratuz. Eta berdintasun politikak bultzatzeko bide horretan, Eudelek eta Emakundek bide lagun izan nahi dugu. Berdin sarea udal sarearen bitartez eta udalerri txikiek, hau da 7.000 biztanle baino gutxiagoko udal txikiek, dituzten beharrizan bereziei erantzuna emango dieten tresnen bidez. Udalerri bat bera ere atzean ez geratzea bilatzen dugu, eta asmoa da pertsona guztiek bizi diren lekuan bizi direla aukera izatea ekitatea, erantzunkidetasuna eta indarkeria matxista desagerraraztea sustatzen duten tokiko politikez onuratzea. Eudel y Emakunde ponen en marcha este programa para apoyar a los municipios de hasta 7.000 habitantes para trabajar juntos en el impulso de políticas locales de igualdad, para que no se quede nadie atrás y podamos contribuir a los avances en el cumplimiento de la Ley para la Igualdad. El objetivo es que todas las personas, vivan donde vivan, puedan beneficiarse de políticas locales que promuevan la equidad, la corresponsabilidad y la erradicación de la violencia machista. Se trata de facilitar a través de la red de Berdin Sarea espacios de trabajo conjunto entre municipios, donde os acompañaremos para organizar vuestras estructuras y compartir recursos que permitan incorporar el enfoque de igualdad en todas vuestras políticas locales. Acompañar a los municipios es una de las misiones fundamentales de Eudel. Y en todos los foros institucionales ponemos en valor que los municipios pequeños representamos la esencia de la comunidad. Hay más cercanía entre los vecinos y las vecinas y esto facilita que se crean redes comunitarias de apoyo y de solidaridad. Las relaciones entre las personas son la base para una convivencia justa y equitativa y contribuyen a nuestro bienestar, tanto colectivo como individual. Nuestra técnica de igualdad de Eudel, Eukene de Miguel, será la encargada luego de explicaros los detalles de este programa y de resolver todas las dudas que planteéis. Como decía, nuestro marco normativo es la Ley de Igualdad de la Comunidad Autónoma de Euskadi y también la Ley de Instituciones Locales. Ambas leyes recogen que todas las entidades locales, sea cual sea nuestro tamaño, Tenemos la responsabilidad y la encomienda de desarrollar políticas de igualdad. Para ello debemos dotarnos de nuestras propias estructuras de impulso de la igualdad con personal técnico, con dedicación y con recursos suficientes. Pero en la práctica somos conocedoras de las dificultades que los municipios más pequeños tenemos, y lo hablo desde mi experiencia como alcaldesa del municipio de Derio. Muchos contáis con apenas una secretaría municipal y un administrativo para hacer funcionar todo el ayuntamiento. Y se puede dar la paradoja de que contáis o contamos con planes de igualdad, pero que luego no tenemos recursos suficientes para poner en práctica esos planes. Desde EUDEL y Emakunde estamos convencidas de que el trabajo en red y la cooperación intermunicipal es la vía más eficaz para lograrlo. A través de Berdin Sarea ponemos en marcha este programa que ofrece formación, acompañamiento y asesoramiento a los municipios de hasta 7.000 habitantes. Este nuevo servicio va dirigido a todos y el servicio de asesoramiento se refuerza para quienes no tenéis estructura estable de igualdad en vuestras entidades. La fórmula de trabajo es la estrategia agrupada de políticas y la gestión compartida de servicios y recursos de igualdad. Una fórmula que ya funciona con éxito en los tres territorios. El ejemplo está en las cuadrillas en Álava y en las mancomunidades tanto en Vizcaya como en Gipuzkoa. Eta bukatzeko, udalerri txikien funtsezko eginkizuna aldarrikatu nahi dut. Udalerri txikiak abanguardia izan gaitezke, izan ere eskala txikian hurbil gaude, elkarri aditzen diogu eta sormena daukagu. Eskala txikiak aukera ematen digu berrikuntza guneak eta laborategiak izateko, hau da, berdintasun politiketarako formula eta praktika berritzaileak esperimentatzeko guneak izateko. Ekimen hau apustu bat da, eskala txikieneko udalerriak indartzeko, herritarrak ahalduntzeko eta sarea eraikitzeko. Egia baita, berdintasuna lortzeko eta indarkeria matxista desagerrarazteko ezinbestekoa dela udal bakoitza bere aniztasunetik, konpromiso sare horren parte aktibo izatea. Eta bukatzeko, eskerrik asko bihotz bihotzez, udalerri guztiei orain arte berdintasunaren alde egin duzuen lanagaitik, daukazuen inplikazioagatik eta bidea erakusteagatik. Eta besterik gabe, hitza emango diot Emakunderen zuzendaria dan Miren Elgarrestari. Eudelek eta Emakundek bultzatzen dugun berdin sareak bere sorreratik izan du konpromisoa, gure herriko udalerri txikiekin bertan berdintasuna bultzatzeko. Urte hauetan aholkularitza eta orientazioa eman zaie udal txikiei bakarrik edo taldeka berdintasun egiturak sortzeko. Berdin sareak batzorde zehatz bat izan du urtetan horretara bideratuta. Bultzatu dira mankomunitate mailako esperientziak eta azken urteetan ere berdintasun politiken mainstreaming izena horren, edo zeharkakotasunaren lanketa egin da udal txikiekin. Berdin sarearen 20-30 estrategiak zer bilatzen du? Bilatzen du udal txikiek jardunbide aurreratuak eta egitura sostengarriak izatea berdintasunean. Udalerri txikietan berdintasun politikak bultzatzea da, estrategia berriak indartu nahi duen lehentasunezko arloetako bat. Urtetan zehar sarea funtsezko gunea izan da lan horretarako. Eta oraindik ere funtsezkoa da laguntza personalizatua eskaintzea bai eta udalerri txikien eta udal elkarteen artean partekatutako lan esperientziak sortzea ere. Jarduera ildoak askotarikoak dira, baina bereziki, eta Esterrek ere aipatu du, garrantzitsua da udalerri horietan indarkeria matxista heltzea. Erantzun eraginkorrak eta haien errealitatera egokituak bermatzeko. Berdin sare abian egitasmoa 7.000 biztanle baino gutxiagoko udalerriei zuzenduta dago. Horiek baitituzte baliabide gutxien eta zailtasun handienak berdintasunerako politika garatzeko eta finkatzeko. Egungo egoera herrialdez herrialde honakoa da. Araban udalerri txiki guztiek dute berdintasun zerbitzua kuadrillen bitartez antolatuta, beraz ez dago 7.000 biztanle baino gutxiagoko udalerririk berdintasun zerbitzurik gabe, zabalduta dago. Bizkaian berdintasun zerbitzurik, dauden 7.000 biztanle baino gutxiagoko udalerriak. 54 dira. Eta Gipuzkoan 53 udalerri daude 7.000 biztanle baino gutxiagokoak. Helburua beraz da Euskadiko lurralde osoan emakumeen eta gizonen berdintasunerako legea benetan bete dadin erraztea eta hala euskal herritarren ehunetik ehunarengana heltzea. El objetivo del programa Berdin Sarea Abian es impulsar la implantación de políticas de igualdad en municipios de menos de 7.000 habitantes, ayudando así a los pequeños municipios a cumplir con la ley para la igualdad. Y para ello es importante fomentar el trabajo en red entre municipios pequeños para compartir experiencias y consensuar también soluciones conjuntas. Así, a través de este programa se pretende crear un espacio compartido de aprendizaje e innovación, un espacio dinamizado en el que los municipios puedan compartir recursos, metodologías y buenas prácticas en igualdad. Se trata de apoyar a los pequeños municipios a través del acompañamiento y de la formación. Formación en políticas de igualdad, legislación, integración de perspectiva de género en las políticas y en los procedimientos de trabajo administrativo o la prevención de la violencia machista contra las mujeres. Es muy importante que la igualdad llegue a todos y a todas las personas de nuestro país, también a quienes viven en localidades pequeñas. Creo que Berdin Sarea es un ejemplo de trabajo en equipo y de creación para que la igualdad llegue a toda la población, que es nuestro principal y también último objetivo. Berdin Sarea es un ejemplo de ello. Por eso agradezco el trabajo realizado en estos años. Espero que Eudel y Emakunde sigamos remando juntas hacia el mismo horizonte y doy las gracias también a todas y todos los representantes municipales que diariamente estáis y dais pasos hacia la igualdad en vuestras localidades. Mila esker guztioi. Egun on guztioi, Amagoia Arrieta, Eukene de Miguel, Amagoia Emakundetik eta nik Eudeletik elkarlanean ibiltzen gara berdin sarea hain zuzen ere bultzatzen eta gu izaten gara erreferenteak tekniko mailan, ez? Zuen teknikariek eta gurekin izaten dute harremana normalean. Bueno, Hori da. Bale. Bale, eskerrik asko. Bale. Bueno, laburki azalduko dizuegu, zeintzu diren programa honen edo ekimen berri honen helburu zehatzak eta baita zeintzu diren ildo nagusiak, apurtxo bat gehiago kokatzeko. Gero beste zerbait, bueno, gero esperientziak ezagutuko ditugu eta denbora baldin badugu, behar bada beste ekintzatxo bat egingo dugu hemen gaudenon artean. Orduan, zeintzuk dira Berdin Sarean Abiaren helburuak? Bueno, lehen entzun dugu be, 7.000 biztanletik beherako udalerrietara zuzentzen dan ekimen bat da, berdintasun politiken ezarpenean laguntzeko aholkularitza emanez, udalerri txikiek, berdintasun legean agertzen diren horiek eta betebehar horiek, betetzen, aholku ematen eta laguntzeko. Eta udalerri txikien arteko sarelana sustatzea oso garrantzitsua da. Bereziki, 7.000 biztanletik beherako udalerriak zailtasun gehiago ditugulako, ez? Udalerri txiki moduan zailtasun gehiago ditugu berdintasuna bultzatzeko eta orduan, batzen baldin bagara indarrak batuta errazago izango zaigulako, berdintasun politika horiek bultzatzea eta martxan jartzeko. Horretarako gaude gu ere berdin sarea moduan, Emakunde eta Eudel, ezta? Eta horiek izango lirateke, programa honen helburu nagusiak. Gero baditugu ildo nagusiak ere, hauek bion artean azalduko ditugu. Ildo nagusiena esan dezakegu, edo lehenengo ildo nagusia izan daiteke, gaur bertan martxan jartzen ari garen, espazio hau. Bale, barkatu. Azkenean espazio hau Espazio honen sorrera eta ematen ari garen zabalkuntza hau ikaskuntzarako eta berrikuntzarako gune partekatua izatea nahi dugulako. Horrexegatik espazio hau sortzea oso garrantzitsua da. Egia da, esan dugun bezala, berdinsarea aspalditik dagoela espazio berdintasuna bultzatzen udal txikietan, berdinsarean ditugun espazio horietan, baina egia da indar berri bat eman nahi diogula ekimen honekin. Orduan, gaur bertan sortzen dugu espazio zehatz hau berdintasuna bultzatzeko, eta hau oso garrantzitsua da. Orduan, lehenengo ildo nagusia izan daiteke ikaskuntzarako eta berrikuntzarako gune partekatu hau sortzea. Horregaz batera, berdintasunerako esperientziak trukatzeko aukera izango dugu udalerri desberdinen artean. Gunean dinamizatuko dugu, zer nolako baliabide dituzuen udal mailan, zer nolako metodologiak martxan dituzuen edo ez, zer nolako jardunbide egokiak dituzuen, horrek partekatuz eta indarrak batuz, aurrera pausoak ematen joateko. Eta horretarako izango ditugu bai bilera virtualak eta baita aurrez aurrekoak. Gaur egun aurrez aurreko bilerak, aspalditik ja martxan ditugu, eta egia da, toki desberdin, udalak baditugunez, toki desberdinetan eta distantziak daudenez, azkenean, aurrez aurrekoak izatea behar bada, momentu batzuetan konplikatuak izango direnez, momentu virtuala horiek izatea ere oso garrantzitsua izango dalako danontzat. Orduan, bai izango ditugu aurrez aurreko ekintza batzuk eta baita virtualak ere. Eta beti, zuen beharretara egokituta. Nolabait, udal txikien beharretara, egokituta. Bale, beste ildoetako bat aholkularitza izango litzateke. Orain artean, eskaini dugu eta zabalik izan dugu banan-banako, aholkularitza, eskaerei erantzuteko, hau, bide puntuala izango litzateke galdera bat edo egoera bat puntualki planteatzen denean udal batean, eskaini egiten diegu, gure aldetik, eskaini ditzakegun bai, legearen ezagutzatik, bai baliabide desberdinak dagozan heinetik eta, gure eskura dauden, elementu guztiak, horren, mesedera ipinita. Baina programa honetan, barria izango dana izango da, taldeka antolatzeko aholkularitza zerbitzua ere eskainiko dugula. Orduan, lehenago ere Mirenek eta Esterrek azaldu dute zelan, formularik, eraginkorrena eta arrakastatsuena orain arte ezagutu izan duguna da udalerri txikiak elkartu egiten direnean, euren baliabideak partekatzeko, baina be bai estrategia partekatu hori eraikitzeko. Baina horrek suposatzen du nolabait antolatu beharra, erabakiak hartu beharra, ados jarri beharra, eta, bakoitzak zer ipiniko duen eta zer atarako duen elkarte horretatik edo formula partekatu horretatik ezarri behar da. Eta gure eskaintza, aholkularitza eskaintza, zentzu honetan izango litzateke erabaki bide horretan hain zuzen ere laguntzen joatea. Bai? Badaukagu honetan, aurretik, egin dugun esperientzia piloto bat, Enkarterriko 10 udalei lagundu genien, bide honetan. Enkarterrik bazeukan bere momentuan, nolabaiteko antolakuntza bat eta partekatu egiten zuten teknikari zerbitzua, ez hainbeste, pertsona bera, baizik eta berdintasun zerbitzua partekatuta zuten, eta gure laguntza eskaini genien horretan pausu bat emateko, urrats bat, gehiago emateko, eta antolakuntza hori, askoz ere egonkorragoa izan zedin, eta, batez ere partekatu nahi zuten, sustapen zerbitzu hori, baina zerbitzu baino gehiago, egitura hori sendotzeko eta partekatzeko. Eurekin batera, kasu honetan arduradun politikoak izan ziren, gehien bat alkateak, zenbait saiotan elkarrekin egon ginen, euren, kezkak eta argitzen, baina aldi berean, zer zeukaten, zein zan egoera, zein zan euren eskualdean zeuzkaten, baliabideak, bai propioak, udalez udal banatuta zeudena, edo baita ere amankomunak zirenak, Eta horregaz guztiagaz saiatu ginen antolatzen, bueno, ze itxura hartu zezakeen komunitate hori nolabait berdintasuna elkarrekin bultzatzeko, ez? Bueno, esperientzia horretatik ikasi genuen guztia, zerbitzu berri honen aldera ipintzen dugu eta eskaintzen dizuegu akonpainamendu edo laguntza bide horretan, ez? Eta bueno, hor ikustea tartean dagozan prozesu guztiak, hau da, ados jartzea, konforme egotea partekatzeko horretan, banaketa zelan egin, finantziazioa zelan partekatu ere bai, zer jarri behar duen bakoitzak eta zer baliabideak, tokiko baliabide horiek zelan denon aldera partekatu eta horrelako prozesuetan, bai? Egia da, bueno, direzela prozesu lasaiak, mantxo hartu behar direnak, gauzak egonkortu egin nahi baditugu, bueno, fundamentu sartutako erabakiak izan behar direlako, ez? Eta orduan, guzti horretan laguntzeko eskaintza hori, aholkularitza eskaintza egiten dugu. Orduan, banan-banakoa, askoz ere puntualagoa normalean, eta baita bigarren zerbitzu hau taldeka antolatzeko proposamen horregaz. Gure hirugarren programa, behar bada hau berez ez da hain berriztatzailea edo baino bai da prestakuntza pilulak eskaintzea, online arituko gara, pilulak izango dira, hau da saio laburrak izango dira, ordu bete terdi, ordu bi gehienez jota, konexio bitartez, eta gainera beste idatzizko baliabideak eta bueno, eskaini oneri laguntzeko, ez? Orduan, pilula bakoitzan gure helburua da gai zehatz bat tratatzea, eta horren gainean planteatzen diren gaiak edo edukiak jorratzea, baina baita ere gai horren gainean sortzen diren zalantzak, kezkak eta abarrekoak jasotzea, bertan argitzea eta bertan ezin badugu, bueno, bai, ikerlan baten ondorioz erantzuna emotea, bai. Gure asmoa da 3 astetik 2 asterik behin halako pilula bat eskaintzea, saiatuko gara bilatzen be bai egokien izan daitekeen ordutegi bat. Hasiera baten bai arduradun politikoak eta baita arduradun teknikoak parte hartu ahal dabe honetan. Eta, bueno, gure asmoa da, oinarritik hasita, hau da, legeak eta arauak zeintzuk diren eta ikusita zeintzuk direzen, bai Mirenek eta Esterrek aipatu dituzten legezko mandatu horiek ezagutzea zeintzuk diren, eta hortik abiatuta, bueno, beste gai batzuk ere jorratuko ditugu. Berdintasun politikak garatzeko egiturak zelakoak diren, zeintzuk diran funtzionatzen dutenak, zerk ematen dion horreri egonkortasuna eta jarraikortasuna, zergatik formula batzuk funtzionatzen duten beste batzuk baino hobeto, bai? Adibidez, jakin badakigu zenbait udalerri txikietan bilatu daben irtenbidea izan da halako enpresa bitartezko zerbitzu kontratazio bat egitea eta zenbait ordutan, adibidez, udalean jarduten dan pertsonaren bat edo lantaldetxo bat egotea, ez? Bueno, horrek ematen dau edo ahalbidetzen dau zenbait gaietan aurrera egitea, baino ez, adibidez, barnera begira eta aipatu dugun mainstreaming horretan aurrera egiteko aukera gutxi ematen ditu horrek, ez? Eta ez dagoelako, ez dalako erreza be kanpoko pertsonekin barnera eragitera, hau da, udal barnerako prozesu horietan eragitea kanpoko den norbaiten aldetik, ez? Orduan, bueno, halako gauzak denboraren denboraz ikasiz joan gara eta hori guzti hori eskainiko dizugu egiturei dagokionez. Genero ikuspegia lan prozesuetan txertatzea zer suposatzen du, zein lan prozesuetan txertatu behar den, zer esaten duen honetan legeak eta zeintzuk dira legezko eskakizunak, horrelako kontuak argitzea ere bai. Beste pilula bat be bai, indarkeria matxistari gure udaletan aurre egiteko baliabideak zeintzuk diren, zein dan eskatu egiten dana, zeintzuk diran baldintzak egoerak eta abar, bueno, horren inguruan dagoena ere ezagutaraztea. Herri txikietan jardunbide onak partekatzea,. Osea, bueno, ba, gaurkoan egingo dugun hauxe bera, baina bueno, denboran zehar joango gara aurkitzen formula desberdinak eta igual gai zehatzei lotutako esperientziak partekatzeko guneak ere izango ditugu pilula horien bitartez. Pilula guztiak gainera grabatu egingo ditugu eta gerora ikusteko edo birpasatzeko aukera ere egongo da eta dokumentazio osagarria eskainiko dizuegu. Hau da, tratatzen duguna idatziz ere jasotzeko aukera izango duzu, ez? Helburua azkenean, honen guztiaren, ups, hau ez da? Hau da. Bueno, denboraren denboraz, ez, hasieratik, baina denboraren denboraz, helburua izango da nolabait, udalen arteko, udal txikitxuen arteko sare hori sendotzen joatea, igual interes partekatuak dituzten lantaldetxoak eta horrelakoak sortzeko aukera ere izango dugu. Eta elkarlana bultzatzeko eta partekatzeko espazio horiek bultzatuko ditugu eta azkenean hori izango da gure helburu. Programa guzti hau, bueno, osaera honetan nolabait esateko guretzat edo berdinsareatik esperimentala da. Kontatu dizuegun moduan zenbait gauza ikasi ditugu ja denboraren denboraz eta ekinaren ekinaz, eta beste batzuk oraindik aurkitu behar dugu zein izango dan formularik hoberena. Ikusi behar dugu ea planteatzen dizkizuegun kontu guzti hauek funtzionatzen duen, benetan zuen baldintzetara egokitzen diren edo ez, mesede egiten dizueten edo ez. Hori ensaio y error deritzan bide horretatik frogatzen joango gara, eh? Baina gure asmoa bai da, programa nahiz eta hobekuntzak egin, programari jarraikortasun bat emotea denboran eta, bueno, eta zabalkundean nolabait hedapenean bietan. Ikusten duzuenez, uste dut hasieran ez dugula esplikatu, badago, programari jarri diogun izenari berari ere badago hor hitz joku bat, ikusten duzuenez jarri dugu abian, hau da, kabiak edo habiak, eta abian martxan jartze horretan badago hor hitz joku bat, ez? Gure, lehena, uste dut sarreran gengozala Iurretako alkatearekin komentatu digute. Claro, gu berdin sarean ezin gara egon txikiak garelako. Bueno, ba, hori ez da egia. Berdin sareak daukaz eskakizun batzuk sarearen kide izateko, baina, gure ideia da, bueno, eskaintzen dugun, aholku laguntza eta bide honetatik abian jartzea hain zuzen ere udalerri txikiak kabitik ateratzeko eta sareara sartzeko, ez? Orduan, bueno, joku horretan gure buruan oso zentzu handia zeukan honek, akaso esplikatuta ez horren beste. Baina, bueno, hor dago jokua, jakin dezazuen ere bai. Hasiera baten hau da, eskaintzen duguna, egiten dugun planteamendua, hasierako planteamendua da, eta hobekuntzak eta ikasteko asmotan gaude. Hemendik, gaurtik hasita gure asmoa da ja lehenengo pilulak martxan jartzea, datorren 2-3 astetan, eskaintza ailegatuko zaizue. Seguruenik gaurko saio honen, grabazioagaz edo bideoagaz batera, lehenengo pilulen, datan, berri emango dizuegu eta, bueno, era errezean izango da konektatu. Saiatuko gara topatzen zein izan daiteken ordutegirik egokiena zeuentzako. Badaukagu horretan, bueno, adibidez, Bazka eskolako, ordutegiak izaten dira eguerdi bazkalordu ordutegi horiek, orduan, bueno, pues, berdintasuna jatearen truke edo egiten dugu horretan, baina bueno. Bueno, horrek funtzionatzen dute horrelako ordutegiek, baina horretan ere ikasteko gaude eta ikusteko zer funtzionatzen duen hoberen, ez? Eta, aurkezpenaren, bueno, gure ondoren gure atzetik etorriko dira edo ikusiko ditugu zenbait udalerriek edo udal taldeek, hobeto esanda, ze nolako antolaketak egin dituzte hau guzti honi, erantzuteko udalerri txikiak izan da. Horietako batzuk berdinsarearen kide badira eta beste batzuk ez, baino, bueno, adibide desberdinak erakutsi nahi genizkizuen eta, horretarako, bueno, bilatu dugu lurralde bakoitzeko adibide bat, gaur zuekin, partekatzeko eta ikusteko formula desberdinak ere egon direla. Gurekin izango ditugu Segura, Legorreta eta Zaldibia, hiru udalek alkarturik egin duten formula, bai, hori da adibide bat. Bizkaian ikusiko dugu Txorierriko mankomunitatea, hain zuzen gure presidentearena, eta ez dugu aukeratu horregaitik, baina kasualitatea izan da. Hor ikus dezagun Bizkaiko mankomunitate horrek zelan egiten duen bere antolaketa eta zelan kudeatzen duen hau guzti hau. Eta hirugarren kasua, arrakasta kasua izango da, Aiarako kuadrillako kasua. Non konbinatu egiten da udalerri txikiak eta udalerri ertainak, ez hain txikiak, ez? Eta formula horretan ere zelan aurkitu duten bidea. Bai? Orduan beste barik, ez dakit, konektatuta ditugun... Bai, badagoz? Bai, aupa, kaixo. Ni Arantzazu Baztarrika Izagirre naiz, Legorreta Segura eta Zaldibiko berdintasun teknikarien. Alkaten batek hemen nahi izan, baina azkenen ezin izan da, eta ni tokau zat azaltzea. Entzuten zat? Bai. Bale. Ba, saiatuko naiz nahiko argi hitz egiten, baten batek ulertzen ez baldin badit, eo, ba, batuago hitz egiten saiatuko naiz, baina bueno, holaxe joango gea. Bi tramotan eo azalduko dut, batetik nola izan zen berdintasun teknikarien kontratazioan prozesua, eta gero lan egiteko modue izango litzeke beste alde batetik. Orduan, lehenengo kontratazioa nola egin zen azaltzeko, 2015, 2019 legealdia goaz, hor urte hauetan, Gipuzkoako Foru Aldundik sustau nahi zon herri txikitan, berdintasun teknikarien kontratazioa. Eta oain zuek egiten nahi zaten era antzeko, pentsatzen dut, hasi ziren, herri desberdinei galdezka, zeinek edukiko ote lukeen interesa, baliabidek, kontratazio hori aurrera emateko. Hortako hasi zien lehenengo behintzat, eta ez dakit hortaz aparte beste nonbaitetik jo zuen ez, Gipuzkoako Foru Aldundik daukan berdinbidean programan ja parte hartzen nahi zien herrikin harremanetan. Berdinbideanen 10.000 biztanletik beherako herrik parte hartzen du berez, nahiz eta praktikan askoz txikiagoak dian gehienak, eta, mankomunen daukie berdinbideanek eskaintzen diela, edozein, bueno, berdintasun politikak aurrera eramateko baliabide teknikok, formakuntzak eta baita ere elkarren arteko sare bat, esperientzik eta partekatzeko eta formakuntzak jasotzeko eta abar. Eta hortik, interesa adierazi zuen hiru herri hauek. Behintzat gehiago ez dakit egin zuen, baina behintzat nik lan egiten duten hiru herrik bai. Hiruek 2011tik hai zien berdinbideanen parte hartzen, bakoitzek bere ibilbide propioa egin da zeuken berdintasun alorren, eta bakoitzek zeuken berdintasun alorrea ematen zon arduradun tekniko eta politiko bat. Kasu batzutan kulturakoa zan, besten baten gizarte langilea, eta gero, unen uneko politikarik. Batzutan alkatea, beste batzutan zinegotzien bat. Hiru hauek baiezkoa esan zuenen, foru aldundikin hitzarmen bat egin zuen. Baldintza zehatz batzuk, eukitzeko postuk. Ideia zalako hirun artean, postu duin bat eskaintzea langile horri baita. Hala, hiru herrik egin zuen konpromisoa foru aldundikin, bai, lanpostuen RPT-en sartuko zuela, hau da lan, zerrenda hortan, udaletxe guztiek daukien lan zerrenda hortan, beti norbait joateko postu hori betetzen, eta bakoitzak ardura hartu zon, baita ere, baliabideak jartzea teknikari hori kontratatzeko. Hiru kontratu egin ziren, ez du mankomunidade bat sortu, hitzarmen hortaz aparte alkarrek ez daukie behaien artean bestelako harremanik, ze hiruek, bai gare kokauta. Bueno, eremu eskualde berdinen, baina ez dare elkarren ondon, eta ba, bakoitzak bere ibilbide propio dauzke alor guztitan. Hiru udalerri desberdin dira, hiru alkatekin, zinegotzi desberdinekin, eta abar da bar. Kokapen hortan baita ere, ba, bakoitzak dauzke 1500 biztanle inguru, Zaldibik pixkat gehiago eta Legorretak pixkat gutxixo, baina oro bilduta 1500 inguru. Eta kontratu horiek egiteko beste baldintzatako bat foru aldundik jarri zuena izan zen, 2019garren urtea bukatzeko kontratazioa burutu izana. Nere kontratua hasi zen 2019ko abendun 23n. Eta ba, holaxe, hiru kontratukin, ez zekien ez oso ondo nola egin kontratua erabaki zan bakoitzak zeukan gizarte langileen baldintzakin parekatzea, berdintasun teknikarien baldintzak, eta ba, martxan hasi ginen, hola. Hor baita, importantea, foru aldundik konpromisoa hartu zola lehenengo 2 urtetan ekonomikoki laguntzeko, kontratazio hortan. Lehenengo urten, kubritzen zuen berdintasun teknikarien soldatan parte handi bat, eta bigarren urten parte txikixeago bat, baina baita zerbait kubritzen zuen. Nahiz eta, konpromisoa zan urtez urte jarraitzea 2 urte horietaz aparte. Oain, ja pasako nintzake lan egiteko modua edo nola arreglatzen nahi izan hiru herritan. Ba, hasieratik dauzket Barkatu, Bai? barkatu. Ez dakit guztia jarraitzen duzuen. Bai, bale, ba aurrera orduan. Bestela egiten dugu laburpen txikitxo bat. Podemos hacer un resumen corto en castellano para... Sí. Hablaba de la fórmula de contratación entre los tres municipios, que se pusieron de acuerdo que aunque están en la misma comarca, no forman parte, no tienen otros vínculos relacionados, entonces la contratación fue a tres partes entre los tres ayuntamientos, bai? Que la contratación de la técnica estuvo apoyada durante 2 años por la Diputación Foral de Guipúzcoa, que aportaba inicialmente la mayor parte del sueldo, digamos, de los gastos de personal de la contratación, y en el año siguiente un porcentaje menor y así progresivamente hasta que fueron los tres ayuntamientos los que asumieron totalmente el coste del contrato. Bai, gutxi gora bera, hortik, ez? Bai. Bale. Bale, aurrera. Bai, ba, lan egiteko moduan nijon, hori, esan bezala herri bakoitzen 23,23ko jardunaldia daukat, totalan osoa osau arte, eta bakoitzen individualki lan egiten dut, hau da, ez ditut normalen, programak eta proiektuk eta antzeko ezer ere partekatzen. Azkeneko 6 urtetan, formakuntza online bat egin dugu hiru herrik batea, eta gero bai batean gendula baita indarkeri matxistan kontrako arreta eta koordinazioko protokolon osatzeko prozesua, baino bertatik 3 protokolo desberdin atea zien emaitza bezala. Eta hori izan hasieratik zeon helburua. Bai pilau gendun prozesua, bai iruditzen zitzaiolako aberasgarria zala parte hartze hori, baino, emaitza desberdinekin. Hori kenduta, bakoitzen dana individuala da. Astea banauta dauket ordutegi zehatz batekin, hiru herritan gutxi gora behera denbora berdina pasatzeko, laneako portatil bat eta mugikor bat dauzkat, ba, gauzak errazteko, azkenen bestela lio handi izango litzekelako, ba, eremu bakoitzen ekipo desberdin batekin ibiltzea. Eta horrek errazten ditelako baita ere nahiz eta toki batenean, urgentziazko gauzak baldin badie, beste toki bateko lanak egiten joan ahal izatea. Eta mugikorrak ere, ba, beste hainbeste. Ba, eozeinek nekin hitz egin nahi baldin badu, edo nekin harremanetan jarri nahi baldin badu, bai, lankideek diela, alkate, zinegotzi, eo kanpoko kontratazio baten zerbait dala, jaleo handi dalako herriz herri deika ibiltzea ber nun oten dagon. Ze hor baita oso garrantzitsua da malgutasune. Bai teknikarien aldetik, bai politikarien aldetik, malgutasun hori bermatzea. Ze nahiz eta zehaztuta eduki, batzutan ezin da hola mantendu, bilerak diela, eo parte hartzen den bestelako programa batzuk diela eta, ezinezkoa da herriz herri momentu zehatzetan, bertan egotea eta lana hola kudeatzea. Eta hortaz aparte, espazio propioke badauzket hala ere herri bakoitzan. Bulego propio bat, edo behintzat, o toki propio bat, mahai batekin, portatile konektatzeko toki batekin, sarea konektauta portatile ote importantea da, zerbitzu eta ere, konektauta egon ahal izateko. Eta nire aldetik bai iruditzen zait baita importantea dela herriz herri eotea, hau da, udal guztitan eotea, herri txikik izan da, azkenen bertan murgiltzen ez baldin bagea bertako giron, ezinezkoa dalako ezagutzea. Ez da holako moduik jarraipena egiteko, ez baldin bagare bertan. Lan dinamikak oso desberdinak die toki batetik bestea, eta azkenen bakoitzen igual, hori 1500 biztanleko herrik die, nare, idazkari bat, idazkari kontu hartzailea kasu hontan, administrari bat hobi, eta kulturako teknikaria eta asko gehiago ez. Arkitektoa, nere antzea asten behin o bitan azaltzen dana herrin, eta gizarte langilea ere normalen herriz herri ibiltzen da, hortaz, behaiekin eoteko ia modu bakarra hori da, herri horietan eotea. Horrekin lotuta baita ere, eote horrekin, kontratazioa egin zan momentun, ez dakit hori foru aldundin baldintzatako bat izan zan, eo herrik behaien kasa erabaki zuen, baino, asko lagundu zuen zerbait izan zan, kontun izan da figura berri bat zala berdintasun teknikaria edukitzea herri hotan, arduradun politikoa oso presente egotea. Hau da, herri hotan normalen alkatea bakarrik dago, liberauta, hortaz, alkatea egoten da udaletxean, eta zinegotzi gehienak, behaien lan jarduna daukia, gehienak gainea, gure ordutegi berdine partekauz, eta hor, bai da garrantzitsua hasieran behintzat, netzako behintzat esperientzitik hola izan zan, alkatea izatea arduradun politiko zuzena, batetik indarra ematen ziolako figura horri aurrea egiteko eta bertatik landu nahi zien programak aurrea emateko, eta, konpromiso zuzena edukitzea alkateen aldetik hortako eta kontzientziazio hori, oso garrantzitsua da, bestela, askotan, burruka baten bizi garelako pixkat, eta konpromiso eta laguntza politikoipe, gauzak aurrera eramatea ia ezinezkoa delako, eta alkatea baldin badau hor ardura hori hartuz, eta gainea, ni berdintasun teknikari udaletxen daun momentuetan arreta jarriko diona eta denbora pasako dona zer eta nola erabakitzen, ze azkenen guk ezagutza tekniko dauzku, baina herri ezagutzen dona bertan daon politikarie da gehienetan. Hortaz beharrezkoa da hasieran behintzat, tokie ondo egokitu arte, bertanko, komunikazio zuzen hori ia denbora guztien. Orduan, nik bai uste dut oso garrantzitsua dela hasiera baten gutxienez, alkatea ez baldin bada, teknikarikin denbora asko pasatzeko, aukera daukan zinegotzi arduradun bat eotea arduradun politiko modun. Hori esan da gero, ba, baita teknikari eukitzen, nahiz eta heren baten eon toki bakoitzan, bai ematen duela aukera ba, zeharkakotasunen lan egiteko, udalerri txikitan, nahiz eta gutxi eon eta bertan eotek bai ematen du ba, teknikarioekin harreman zuzen eukitzeko aukera, era informalene beraien lanketan sartzekoa, eta aukera asko ematen ditu txikitasun hortan eragina azkenen askoz zuzenago ikusten dalako egiten dugun lanana. Batzutan oso frustrantea izan daike, ba, gehienetan dalako, o arrakasta ikaragarrie, o ezer ez. Baina da honen oso errex ikusten da. Bai, edozein programa aurrera eman da, eo baita ere, ba, ekintza txiki sueltok egiten nahi baldin bagea, eta horrek erakusten dio, nondik noa jarraitu, ba, pista argik. Ba, edozein formakuntzatatik atea daikelako prozesu oso polit bat, zuzenen, eta aukera ematen diolako, ba, ia-ia komunitate oso batea gerturatzeko, ba, zuzenen. Eta beraiekin harremana edukitzeko, eta ardurak hartzen juteko pixkanaka, pixkanaka. Ba, ez dakit, adibidez esate baterako, orain Zaldibin sortzen ari gea emakume adindun ahalduntze talde bat. Ximurrak xamur izenekoa. Ba, udaletik atea zan prozesu hori, baino ja gaur egun bastante autonomok die, eta orain ja, ba, hola egea, eta lehen esaten nuen malgutasun hori ere aintzakotzat hartuta. Irikita egon behar gea, ezin gea izan estankok, ze programak leku gehiotan egola izango die, baino hemen behintzat, osatzen deunetik aurrera ematen deunea, mila buelta ematen dizkigu gauzai, eta, egokitzen juten gea denbora guztien. Hori hola izan da, ba, berdintasun teknikarik, ba, pixkat perfil hori aintzakotzat hartu behar da, eta herri bakoitzeke, nere kasun behintzat, kontziente izan, baten funtzionatzen duenak, besten ez daukala zertan funtzionau, ba, bertako bizimoduk oso desberdinak dielako, nahiz eta teorin alkarrengandik nahiko gertu eon, eta, ba, antzeko, ba, hori, ba, biztanleria eta abar, baino oso desberdinak die. Jokaerak oso desberdinak die, hasita herri bakoitzen daren errotutako tradiziotatik, eskola noa juten dienetik, osasun sistema nun daukienetik, ze bakoitzek, joera oso desberdinak dauzke eta udaleko lana ere oso desberdina da toki batetik bestea. Eta ez dakit zer gehiago kontau egia esan. Vale, egingo dugu laburpentxo bat gazteleraz, eta en esta segunda parte ha estado, Arantzazu ha estado dando un poco las claves de cómo organiza el trabajo, cómo funciona con tres planes totalmente diferenciados, tres dinámicas de trabajo totalmente diferenciadas, y ha mencionado algunas de las cuestiones que son importantes en el funcionamiento en pueblos pequeños, que es tener presencia en los tres pueblos. Ella reparte su jornada de trabajo en los tres pueblos de una manera más o menos equitativa, dedica más o menos al mismo tiempo, y el tener presencia en los pueblos le permite conocer de cerca y tener conexión con la realidad de cada uno de los pueblos, pero también tiene que trabajar con un margen importante de flexibilidad, porque como responde a las necesidades de los tres pueblos, hay veces que están bien ordenadas y a menudo no tan bien ordenadas. Entonces, tienen pactado que puede, de alguna manera, funcionar con esa flexibilidad. Otra de las cuestiones que estaba mencionando es la que desde el principio se vincula la figura de la técnica de igualdad, en este caso a la alcaldía directamente, que es del personal político del ayuntamiento que tiene presencia continuada, ¿no? Que por un lado le permite una interlocución continua y por el otro lado le da un amparo y una legitimidad para actuar como técnica mucho más poderosa que si no tuviera esa interlocución. Entonces, la presencia del personal político de más alto rango es uno de los elementos que le hace funcionar. Galdu doaz gauzak tartean, holan aipatzeko laburpentxo honetan, itxio zerbait. Espazio propio bat eukitzea ere garrantzitsua iruditzen zat herri bakoitzan, eta gero ez dut esan, baina aurrekontu realista bat baita ere. Ze lan egitea, lan egiteko oso ondo dago, baino aurrekontu errealistai gabe gaur egun <laughs> ezer gutxi egin daike. Otro de los elementos claves es tener un presupuesto realista que le permita actuar en las. Y luego, aipatu dugu, bai, hablaba de, esto es cuando las realidades las ves por microscopio, las diferencias aumentan, ¿no? En los tres pueblos, pese a que están cerca, tienen características parecidas y un número de habitantes más o menos parecidos, las dinámicas de funcionamiento son totalmente diferentes. Entonces, Arantzazu decía, lo que funciona en un pueblo no necesariamente tiene que funcionar en el otro, ¿no? Eta, bueno, pues es otra de las características. Hace un trabajo de artesanía muy cercano y muy pegada a la realidad de cada pueblo, ¿no? Y según sean las prioridades, pues eso, creo que aipatu, ha mencionado un ejemplo, y es que en Zaldibar estaban montando un grupo de empoderamiento de mujeres mayores. Hola, izan da, ez? Bai. Bai, Zaldibean. Y bueno, pues porque responde a la realidad de ese pueblo donde probablemente las mujeres mayores sean muy activas y estén muy dispuestas y tal. Igual en Segura y en Legorreta, pues no tiene algo parecido, ¿no? Y funciona de otra manera. Bueno, adibide bezala ipini dugu. Vale, Arantzazu se prestaba a resolver preguntas. Si tenéis alguna curiosidad o algo que le queréis preguntar en euskera o castellano. Ez, bat ere ez. Bueno, aurrera egingo dugu eta bestela ere badaukagu aukera bueltatzeko, galderekin eta. Bale, eskatzen dizugu hor tartetxo batean jarraitzeko, mahai ingurua amaitzen dugun arte eta gero behar bada suertatzen dira galderak edo, bale? Venga, mila esker, Arantzazu. Barkatu. Mikrofonoa, ez, bai, bestela berak ez du entzuten. Sí, no, preguntaba si se hacía programación o actividades conjuntas que tuvieran un impacto de los tres, entre los tres municipios, más de conjunto, o es siempre individual y específico en cada uno de ellos. Entzun duzu, Arantxa? Bai, entzun dut, entzun dut. Bueno, ba, a ber, nik euskaraz erantzungo dut, sentitzen dut, gero traduzitzen diozue. Nik hitz egiten. Nere hasierako intentzioa bai zan programa batzuk partekatzea, baino gero ikusi nuena izan zan oso errealitate desberdinek zerela, eta bakoitzek hasteko bere ibilbide propioak egin zeuzkela gai batzukiko, eta horiei jarraipen ematea zela bidezkoena. Bai batekok beste bateako batzutan balio izan daikela. Eredu bezala igual hastapen bat emateko programa bati. Baino batea egin deun hori azkeneko 6 urtetan batea egin deun gauza bakarra izan da indarkeri matxistan protokoloa, arreta eta koordinaziokoa, prozesua batea egin genuen. Herri bakoitzan egin ginuzten saiota, etorri zian beste herritako, Osakidetza, politikarik, eskola baita sartu genuen prozesu hortan, eta danetako ordezkarik etortzen zian saioz saio herri batetik bestea. Prozesu bat egin genuen, baino gero bakoitzen atea zan, protokolo propio bat. Baino prozesu bea bat egin genuen. Hori izan da partekau deun gauza bakarra. Gero bakoitzan plangintza berdinei, bakarra egiten dut, berdin bidean programak, jartzen duen eredue jarraituz, iruditzen zaiulako bai nei eta bai politikoki epe laburrea egindako plangintzarekin hobeto funtzionatzen deula, hau da 2 urteako plangintzak die, eta hoik, alkarren oso antzekok die. Gauza batzuk bai darela oso zehaztuta batenarenak eta beste baten igual ez darenak, baino, lana baliagarria da baten egiten dana hurrengoke. Eiteko. Adibidez, hori hola da. Gero, bai diru laguntzatako eta bestetako, danetatik aurkezten dugu. Osea, udalerri bakoitzatik proiektu propioak aurkezten ditugu. Bai foru aldundia, bai Emakundea. Indarkeri matxistan hori kenduta, hori bai aurkeztu gendula hiru herrik baterauta. Beste guztitako banaka funtzionatzen dugu. Esperientzi batzuk partekatzeko balio do, baina orokorren bakoitzen bere bidea hartzen du. Eta gehiago bai naiz, ba igual, jo, ba ez dakit, gehiago da, ba, zoru pelbikoa lantzeko ikastaroa antolatzen dugu. Ba, ikusita igual herri baten oso ondo funtzionatzen dola, ba igual saiatzen gea beste herritan praktikan jartzen. Eta igual funtzionatzen du, eta igual ez. Baino hortaz aparte, indarkeria matxistena kenduta beste ezer ez dugu partekau. Gero bai programa batzutan parte hartzen dutela hiru herrin ordezkari modun, izan leikela ba hori berdinbidean, eta foru aldundiko berdintasun teknikarien langunea, eta berdin sarean ez dugu parte hartu orain arte, ba gehien bat beste bi programatan parte hartzekin nahiko lan suposatzen dolako eta denbora ba mugatu edalako. Baino hoitan bai hirutatik hiru herritatik zuzenen parte hartzen duela eta hortako bai akordiota iritsi behar duela hiruek nolabait, hau da, batek nahi ez baldin bado hor parte hartzea, ba beste bik onartu egin behar duela, ze ni ezin naiz zein zati hiru eta baten izenen jun eta besteen ez, eta holako gauzak. Baino ez dakit erantzun deten, baino Bai. Más o menos, básicamente no hacen actividades conjuntas. Ha habido solo una experiencia en la que compartían un proceso común, que era el protocolo de violencia, en el que participaban representantes de los tres municipios en todas las sesiones, pero que finalmente cristalizó en tres protocolos diferentes. Que lo único, decía Arantzazu, que lo único en lo que funciona, o sea, que es compartido es en la representación. Cuando ella como técnica va representando, representa a los tres municipios en los diferentes foros, pero que es lo único. Que en el resto a veces copian fórmulas de uno a otro y a veces funcionan y otras veces no funcionan. Pero conjunto, solo la experiencia del protocolo. Ez, que igual, argi ez daukaguna, hiru herrik ez direla elkarren alde. Ya, que no están geográficamente pegados unos a otros, o sea, no están al lado. No hay una movilidad natural entre los tres municipios. No funcionan de manera conjunta. Bai? Bale, mila esker Arantzazu, oso eskertzekoa zure azalpenak eta pasatuko gara orain, bai, Txorierriko ordezkaritzara, gurekin da Ane Enbeita, mankomunitateko teknikaria, bueno, zuk, gurekin egotekoa zan ere bai, mankomunitateko alkate ordea, baina azken orduko kontua dela ezin izan da bertaratu. Orduan, Anek egingo dau azalpena, uste dut. Bueno, egun on guztioi. Lehenik eta behin, eskerrik asko gonbidatzearren eta bueno, ba, gure zerbitzu zelan funtsiona dauen azaltzeko aukera eukitzearren. Eta bestetik, ba, parkamena, ze mankomunitate buru ordea ezin izen da etorri. Dakigu banatuta aurkezpen alde batetik apostu politikoa, ba, alderdi politikoak azaltzeko, eta niri apur bat gehiago, ba, eguneroko lanien zelan jarduten dugun. Ana, zu pasa, mesedez. Bai. Pasa. Bueno, hasteko Txorierrin sei herri osatzen dabe, Derio, Larrabetzu, Lezama, Loiu, Sondika eta Zamudiok. Mankomunidadie sortu zan 1989garren urtien, eta bertan, udalak emon ezin zerbitzu asko dauz bertan, mankomunatute. Esate baterako berdintasun zerbitzu mankomunitatien dau, eta beste hainbat zerbitzu garrantzitsuek esate baterako gizarte zerbitzuek, argiteri publikoa, zaborrak eta hondakinek, eta euskera. Orduen fisikoki ni, mankomunidadien egoten naz. Pasa. Hemen apur bat dekogu, ba, berdintasun zerbitzuen sorrera noz hasi zan, ikusten dugun moduen, ja urtie daroaguz berdintasunen lantzen Txorierrin. Hasiera baten hasi zan 2010garren urtien bakarrik behar izan egon zalako berdintasun plana garatzeko, orduen pertsona bat kontrate zan, zerbitzu hori emoteko orduka. Eta, bueno, astu aste esate bai, mankon dauela, EGAZ, Bergintza Txorierri dala sozietate publiko bat, eta, bueno, ba, horren bitartez kontrate genuen. 2014garren urtien, berdintasun teknikarize ja esan egon bakarrik orduka, osea, esan bakarrik planak eitzeko, baizik eta jarduerak, ekintzak, alduntze proiektuek eta eitzeko, eta, bueno, ba, berdintasun teknikarize jardunaldi erdizen egon zan. Urtik egin bazen jardunaldi erdizen, egiz eta 2020garren urtien ja jardunaldi osora pasau zala, baina 2021garren urtien, erabaki politiko bat izen zan, programa bitartez kontratatie bitarteko funtzionario moduen. Orduen, egin die 4 urte, bitarteko funtzionario gisa, eta ja, lanpostuen zerrendan sartu da. Osea, ikusi da zelan, apostu politiko bat egon dan, ez dala izen, bakarrik behar izan batzutarako, eta egiturako lanpostu badala. Osea, garrantzitze dekola, lanpostu bertan egotie. Azkenien be bai, legie beteteko ikusi da zelan, esan duzuen moduen lehen, berdintasun teknikari bat egon behar dela eta eduki dabela aurrekontu propio bat, eta bueno, ba, hor ikusten da zer nolako apostu politikoa egin dan, eta hasi ordu batzutatik, sartu dala ja, lanpostuen zerrendan. Orduen esango moduen lanpostuen zerrendan sartu da, da ja on ja oposaketa bitartez, okupeko da plaza hori. Eta bueno, estruktura, lehen esante moduen, berdintasun zerbitzu mankomunitatien dau, seik herri osatzen dabe, orduen da sei herri gehi mankomunidadie, osea, ez da lehen azaldu dan moduen hiru herrizek ez tekila artien zerikusirik, hemen dana dau lotute. Hasiera baten esateko, ba, mankomunidadeko bere aurrekontu propioa, eta udal bakoitza deki beste aurrekontu propioa berdintasunien. Zelan gestionetan dan mankomunidadeko aurrekontu propioa, udal bakoitza biztanleri zen arabera, emoten dabe, finantzatzen dabe aurrekontu hori. Gero be bai, modu transbertsalien eitzen dugu lan, mankomunidadeko esperientziak herrizetara pasetan doguz, edo herri baten zabaldu dugun prozesu bat, beste herrizetara zabaltzen dugu. Osea, azkenien beti dago harreman bat. Eta beste alde batetik, ba, azaltzeko lehen, herri bakoitza bere berdintasun plana eukitzen ban. Osea, ba, eukitzen ban, eta erabaki genuen pasan urtien nik uste dut izen zala, erabaki zan berdintasun plan bakar bat eitzie herri guztizentzako, nahiz eta gero herri bakoitza bere plangintza auki, ze azkenien herri guztizek ez teki berdintasune ibilbide bardine. Egize da hori markeu egin genuela planan barruen be bai, ze azkenien herri batzuk beste baino ibilbide luzeagoa deki, da hori azpimarratzekoa da, azkenien zer nolako lanketa egin dan berdintasunien. Orduan esate baterako Larrabetzuko ukiko ban bere bosgarren plana, eta beste herrizek laugarrena, eta mankomunidade mailan izango zan hirugarren plana. Oin dau dana bateratute, askoz be operatiboagoa dalako, eta azkenien errazagoa dalako gestionetako. Esan de moduen herri bakoitza bere aurrekontu propioa deko, bai ikastaro, protokolo, planak eitzeko, gero sartuko naz apur bat zer egin dan herri bakoitzen azaltzen. Eta gero, bueno, ba, herritarri zuzendutako prebentzio eta sentsibilizazio kanpainak eitzen die bai mankomunitate mailan eta bai, herri mailan. Osea, apur bat hemen bai badagoela estruktureta danan arteko lanketa bat eta ekintza ba, banatu eitzen die bai. Pasa, mesedez. Gero lan eitzeko modue oso desberdina da bai mankomunitate mailan edo udalen mailan. Osea, mankomunitatien nire harremanetarako pertsona zuzena da mankomunitate buru ordea. Osea, azkenien bertan teknika izo gauz eta gure, harreman zuzena mankomunitate buru ordie, beragaz lantzen da bai programazioa eta barlen lana. Nahiz eta nik mankomunitate buru ordegaz landu, gero hori erabakitzen dabe alkate guztize, proiektue aurrera erungo badan, edo ez azkenien nik komentetan do zer guko genunen, eta bueno, gero hor dau erabakize. Horretaz gain, mankomunitate mailan 3 hilero edo batzen gara mankomunitate berdintasun batzorde deitzen dana, berdintasun batzorde horretan dauz alderdi politikoko bi kide. Eta bueno, ba, azaltzen dugu apur bat zertan gabizen, zeintzu izen egin dugu zen proiektuek, ekintzak, zer nolako, ba, zer erantzun eduki dauen herri mailan edo, Eta, bueno, eta beste alderdi politikotik, ba, beste proposamenik badekin edo jasoitzen doguz, eta ikusten da ia ahal badan aurrera erun edo ez. Osea, azkenien proposamena jatzo, baina gero ja ikusien bizitan da. Eta, bueno, gero udaletan, nahiz eta udal gehienetan bardin jokatu, ba, batzuan desberdine da, harreman oso zuzena dekogu alkatiegaz eta berdintasun zinegotzizegaz. Osea, nientzako harrematako pertsona beti da gehienetan berdintasun zinegotzize. Osea, beti gauz batera lanien, nahiz eta ez egon libereta, osea, aldatzen dugu, nik malgutasune dekot ordutegiz aldatzeko eta euregaz batzeko alda benien. Beste herri askotan talde horretan sartzen dugu kultura teknikarizek ere bai, azkenien eurek die udaletxe barruan dauzen pertsonak, eta orduen euren bitartez, ba, euren esperientziatik, ba, antolatzen dugu ekintzak, euren bitartez antolatzen da bai programazioa eta barne lana, eta bueno, gero herri batzutan dekoguz emakume kontseiluek, talde feministak, berdintasun kontseiluek, eta bueno, horregaz gehien bat egiten dana, kanpora begiratutako ekintzetan zer ahal dugun egin. Osea, apur bat da, programazioa antolatu. Eta lehen esante moduen, azkenien berdintasune modu transbertsalien lantzen da herri guztietan eta mankomunidadien, esperientzia batzuk batzutan funtzionetan dabe, eta saiatzen gara herri guztiek batera joaten protokolo edo plan askotan, eta hori. Eta bueno, hemen dauz, apur bat laburtuta ipin dut herri bakoitzien zer eitzen dugun. Hasieratik ba, esate baterako mankomunitateko aurrekontue da herri guztizen aurrekontue orduen batez behitzen duguna da eskolatan hezkidetza tailerrak eskaintzen doguz. 5 eskola publiko dauz Txorierri mailan, orduen eurei eskaintzen dakiez hezkidetza tailerrak. Derion dekogu, instituto publikoa, daki, zazpi lerro dekoz, zazpi zortzi lerro dekoz, orduen betan eskaintzen duguna, indarkeria matxistan prebentzioan inguruko tailerrak. Horretaz gain be bai lantzen dugu bai, politeknikan, dala, lanbide heziketan, tailer batzuk burutzen dugu be bai. Eta hori dana da azkenien amankomunien, ze azkenien eskolan hasten gara lanketa bat egiten, eta gero institutuan jarraitzen dabe, eta lanketa horregaz jarraitzen dugu. Orduen erabaki zan, ba, mankomunitate mailatik ordaintzie, azkenien onura herri guztizentzako osalako, eta ez herri bakoitza bere, programa antolatu. Beste askotan, emakumeei zuzendutako ahalduntze tailerrak antolatzen dugu edo mankomunitatetik, edo herrizetatik, adibide moduen oin antolatu dugu irakurketa klub feminista bat eta egin da mankomunitatetik, eta bertan Txorierriko emakume guztize emakume asko parte hartzen dabe, baina beste askotan aldien edo ahalduntze ikastaroak herrika, ba, askotan egin dugu lehen hileroko ikastaroa edo menopausiana, da egin dugu herrika, ze ikusi dugu interesa herrizetan dauela. Apur bat ekintzak banatzen dugu edo interesa badauen herri guztietan, ba, herri guztietara pasetan dugu. Pasan urtien egin genuen berdintasun barne plana, legez derrigortute gauzenak udalak eukitzera, orduen aurrera egin genuen, erabaki genuen, herri guztietan batera hasi prozesu horregaz, azkenien danak bide bardinien goazelako, orduen zabaldu genuen prozesue, eta horregaz batera egin genuen, sexu jazarpena eta sexuan oinarritutako jazarpenari aurre egiteko protokolo egin genuen be bai. Gero hor ikusten da moduen, ba, herri batzuk askoz be aurreratu hau doaz berdintasunegaz, eta beste batzutan, ba, ekintza gitxi hau egin dire. Gero esate baterako, ba, Derion mailan eta beste herri batzuetan landu da hirigintza genero ikuspegiagaz, horre gauzak azkenen udalan eskumena dizelez, udaletik eitzen die, ezin die eman komunitate mailatik, edo protokolo interinstituzionala landu da Derion, eta be bai egin da erantzun indarkeria matxisten kasuen aurre egiteko erantzun protokoloa be bai. Lezaman egin da zaintzan inguruko diagnostiko bat, herri batzutan dauz jaietarako protokoloak, dauz berdintasun kontseiluak, emakume kontseiluek, osea, apur bat, gero herri bakoitzan errealidadia da desberdine. Baina, bueno, lehen zante moduen, ba, berdintasun zinegotzi zegaz eta kultur teknikari askogaz, ba, lanketa hori aurrera erun ahal da. Ta nik esango naben listo. Vale. Ulertu da edo Igual arin. Behar dugu azalpena en gaztela, necesitamos que haga traducción o más o menos lo habéis podido seguir. Más o menos sí. Vale, el caso de Txorierri, como nos contaba Ane, es bien diferente del caso de Segura Legorreta y Zalibia. Aquí funcionan desde una mancomunidad. Nos ha explicado progresivamente cómo La decisión política va generando condiciones de estabilidad y de continuidad en el puesto de la técnica, en la contratación, y que actualmente forma parte de la plantilla de la Mancomunidad y está en la RPT de la Mancomunidad, como existe el puesto. Eta dago, atera, Bai, atara oposaketa egiteko. Pues está en proceso de oposición ahora mismo. Vale. Ane nos explicaba cómo tiene una dinámica de funcionamiento en el que hay cosas que están alojadas, digamos, en la mancomunidad y otras en los pueblos. Para hacer esto cuentan con un presupuesto a la mancomunidad al que contribuyen todos los pueblos y luego cada uno de los pueblos tiene su propio presupuesto para desarrollar actuaciones en el ámbito de igualdad. Aquellas actuaciones que se entiende que son conjuntas y de las que se beneficia la población de Toro Txorierri, al margen de donde vivan, como son las actividades en los centros escolares y demás, se pagan desde la comunidad, es decir, van contra el presupuesto de la mancomunidad y, sin embargo, las actuaciones que se circunscriben a cada uno de los pueblos se sufragan con el presupuesto local, ¿vale? Esta fórmula doble, digamos, de financiación les permite tener una capacidad de desplegar actuaciones mucho más potente que si lo hicieran solo individualmente, ¿vale? Y luego hay una réplica de algunos proyectos se ponen a la vez en funcionamiento en todos los municipios, pero generalmente se inician en la mancomunidad o se pilotan en la mancomunidad y luego se despliegan o se replican en el resto de los pueblos, ¿no? Vale, y luego está enseñándonos cómo la capacidad, digamos, de cada uno de los municipios y el recorrido que tienen, pues hace que haya diferencias en el despliegue de actuación que tienen cada uno de ellos y que eso está ajustado, pues eso, por un lado a la trayectoria, pero también a las condiciones y a las realidades de cada uno de los pueblos, ¿no? En algunos existen consejo de igualdad o consejo de mujeres, en otros no, en algunos, en casi todos hay, por ejemplo, cursos de empoderamiento, talleres de empoderamiento y demás. Pero bueno, intentan como replicar lo que funciona en unos, lo van llevando a otros, pero sin perder un poco las capacidades. Y una característica que también es diferente de lo que nos contaba Arantzazu anteriormente es que el puesto de trabajo de la técnica de igualdad se ubica físicamente en la mancomunidad, ¿vale? No se desplaza, salvo para cuestiones puntuales o reuniones, no se desplaza no tiene puesto de trabajo en todos los municipios, ¿vale? Que tiene ventajas y desventajas, pero bueno, pues es otra fórmula de organización. Vale, ez dakit galderarik dagoen, puntu honetan, edo azkenengo esperientziarekin jarraituko dugu, daukagu... Sí, dices que trabajas físicamente en la mancomunidad. Para trabajar con los grupos, asociaciones y demás de cada ayuntamiento, ¿cómo se trabaja eso sin estar presente o teniendo contacto con ellas? Euskaraz ingo dala, hobeto azaltzen dut. Mugitzen naz herriz herri, si tengo una reunión, me voy a ese pueblo, me junto y todas las reuniones que son con asociaciones y con grupo de mujeres es a la tarde, o sea, me organizo un poco mi horario también dependiendo de las reuniones. Pero te desplazas. Me desplazo al pueblo, sí, sí, claro. Con la gente físicamente. Sí, o si quedo, por ejemplo, con el alcalde de Lezama, me voy hasta Lezama y me junto allí. O sea, me desplazo yo pa todas las reuniones, pa todo. Eskerrik asko. Vale. Vale. Aurrera egingo dugu eta jarraituko dugu gelditu. Etorriko zara? Bai. Bueno, gaurkoan gurekin Aiaraldeko kuadrillaren esperientzia azaltzeko eduki behar genuen, badaukagu hemen presidentea, ezta? Presidentea da bera, bai. Iñigo Pinedo. Bai. Iñigo Pinedo, pantailan duguna, egunon, arratsaldeon ez, egunon. Egunon. Eguerdion. Eta gurekin egotekoa zan be bai Naia, kuadrillako teknikaria, baina ezusteko bat gertatu zaio familian eta ez du posible izan. Zorionez, eta abantaila esan dugu, Aurretik, Nahiaren aurretik Miren zegoen Aiaraldean teknikari, eta aprobetxatuko dugu hemen daukagula, eta bera kontatuko digu, bera eta Iñigoren artean. Vas a empezar tú, Iñigo? Sí. Venga, va, aurrera. Vale, bueno, pues como ya habéis hecho la presentación, mi nombre es Iñigo Pinedo, soy el presidente de la cuadrilla de Aiara hasta prácticamente hoy. A partir de hoy será cuadrilla de Aiaraldea, ya que, bueno, pues, hoy nos han dado la noticia, ya que está aprobada en Juntas Generales de Álava, que el cambio de nombre, digamos, ha sido oficial. Estamos esperando a que nos lo trasladen de forma oficial, pero la cuadrilla a partir de ahora, en vez de cuadrilla de Aiara, será de Aiaraldea. Bueno, hecho este inciso, excusarme el no poder, por motivos de agenda, no poder estar ahí con todas vosotras y vosotros. Y bueno, pues, expresar un poco, pues, el orgullo que tenemos dentro de la cuadrilla de Aiaraldea, en este caso, y en el mío propio, ¿no? Pues por haber sido elegidos como un poco referente del servicio de igualdad dentro de nuestro territorio y de nuestro país, ¿no? Antes de pasar, antes de dar la palabra a Miren, sí quisiera un poco contextualizar un poco la estructura institucional que tenemos dentro de nuestro territorio, para aquellas personas que, bueno, pues, no son de Araba, para que sepan un poquito en qué consiste esto de la cuadrilla, ¿no? Bueno, pues la cuadrilla está considerada como una entidad local territorial, que está regida por la norma foral de cuadrillas dentro de la Diputación Foral de Álava. Y bueno, tenemos como institución principal la Diputación y después tenemos a las siete cuadrillas, ¿no? Incluyendo Vitoria, que tiene como, digamos, ámbito el propio municipio. De las 7 cuadrillas, la cuadrilla de Ayala quizás sea la más, digamos, heterogénea por los ayuntamientos que la conforman. ¿Por qué digo esto? Bueno, porque tenemos ayuntamientos pequeños y tenemos ayuntamientos grandes. Tenemos los dos municipios más grandes después de Vitoria del territorio, como son Laudio y Amurrio. Y después, por otra parte, tenemos ayuntamientos más pequeños como pueden ser Aiara, Artziniega y Okondo. Ahí es donde la cuadrilla presta este servicio en estos ayuntamientos pequeños, es donde la cuadrilla presta el servicio, viene prestando el servicio desde el año 2016 a nivel de igualdad. Tenemos en la cuadrilla una técnica con una plaza y, bueno, ahora mismo ya está dotada y tiene carácter de funcionario de carrera. Esta plaza da servicio, como decía, a los ayuntamientos más pequeños y a la propia cuadrilla, ¿vale? Entonces, bueno, evidentemente en coordinación, como no puede ser de otra manera, con las técnicas de igualdad que existen ya en los ayuntamientos grandes como Laudio y Amurrio, ¿vale? Ahí existe una coordinación entre todas las técnicas que forman tanto de los ayuntamientos como de la propia cuadrilla. Entonces, bueno, un poco para ver un poco lo que es el entresijo de cómo se funciona, de cuál es la metodología de trabajo que se sigue con los ayuntamientos, en la propia cuadrilla, etcétera. Bueno, pues voy a dar la palabra a Miren, que como bien has dicho, hasta hace unos meses era nuestra técnica de igualdad y, bueno, y todo hay que decirlo, es la técnica oficial de la cuadrilla, ya que es la que tiene la plaza de la cuadrilla. Y, bueno, hasta unos meses ha sido nuestra técnica y, desde luego, conoce todos los entresijos y el modo de funcionamiento y la estructura que tenemos dentro de nuestra cuadrilla. Y sin más, pues animar a todos aquellos ayuntamientos pequeños, ¿vale? A todos los ayuntamientos pequeños del país, a que de alguna manera, a través de los modelos que hoy se exponen aquí, pues se animen a tener el servicio de igualdad que, a nuestro entender, tan necesario es para que el país funcione. Oso ondo, mila esker. Bai, eskerrik asko. Bueno, euskeraz da erderaz egingo dut, bietara egingo dut, eta Iñigok presidenteak esan duen moduan, bueno, 8 urte eman ditut Aiaraldeko kuadrillan, esan beharko orain, oso ondo. Aiaraldeko kuadrillan, eta bueno, hasieratik 16an sortu zan zerbitzua bera, lanpostua, eta hasieratik hasi nintzen bertan, 16ko urrian. Hasi ginen Respaldizan, han dagoelako kuadrilla, eta azkenian gure planteamentua da, Iñigok esan duen moduan, berba bat badago definitzeko zer dan kuadrillako berdintasun zerbitzukoa izatea da koordinazioa. Hori da hitz zentrala gure lanian. Koordinatzen garelako udalekin, udalerriekin, esan behar gero Araban ez da bakarrik udalerria, gero herriak daude. Orduan gure koordinazioa izaten da herrien mailan, udalerrien mailan, eskualdekoa eta Aiaraldeko kuadrillako kasuan, kuadrillako 5 udalerriekin gehi Bizkaiko beste 2 udalerriekin, hemen daukagu gaina Orozkoko ordezkaria, berdintasun politiketan, maila komarkalean ere lan egiten dugulako, batzutan kuadrillako 5 udalerriok, eta beste batzuetan, Aiaraldeko 7. Proiektu batzu ditugu elkarrekin. Orduan, badinotzuet, berba bat badago definitzen duena gure lana da koordinatzia. Nik uste dut hori mankomunitate guztietan, ez? Kuadrilla, mankomunitate edo udal elkarte guztietan, gauza bat egiten badugu da elkarrekin koordinatu, aldanik onduen emateko eman beharreko zerbitzua. Orduan, gure kasuan 3 udalerri kudeatzen ditugu zuzenian, 3, ez dira 6, 3, gu beti kontuan hartzen dugu, Anek esan duen moduan kontuan hartzen dugu 3 udalerriak gehi kuadrilla, laugarren erakunde moduan, funtzionatzeko orduan, eta horrek kudeatzen ditugu 3 txikiak, kudeatzen ditugu zuzenian. Plangintza, planteamentua beti da, orokorra, danentzako. Hau da, plangintza kuadrillan egiten da. Baina, exekutatu, gauzatu herrietan, udalerrietan egiten da. Bakoitzak bere aurrekontua ditu, udalerriak eurenak eta kuadrillak beria, eta gure lana izaten da dana koordinatzea. Eta ekintza batzuk, komarkala direnape horrek azkenian herrietan gorpuzten dira. Nun, txandak oso importantia dira gure lanian. Ekintza bat antolatzen duzunean beti udalerri berdinean ezin duzu, antolatu, txandaka egiten dugu dana. Eta proiektua komarkala danian be txandaka egiten dugu, beldur barik sariak, lantzean herri batean, topaketa egiten dugu Aiaraldeko berdintasun topaketa, hori ere bakoitzean herri baten, horrek txandok ondo zaindute, udalerri guztiak izateko, merezi duten, protagonismoa. Da orduan, udaletan egoten garenean, udal langilea gara. Hemen 3 udal txikietan egoten garenean, funtzionamentu, ia, da diferentia da. 3 udalerri izan, edo 6 izan, edo esate baterako Arabako Errioxaren kasuan 15 udalerri, dauzka kuadrilla. Claro, ez dauka zeri, ibiltari, ibili gara Aiaraldean, ibiltari, 3 udalerri direlako ibiltari ibiltzeko, baina 6 dituzunean, edo 15 dituzunean, edo 9, claro, zailagoa da ibiltaria izatea. Orduan gure Aiaraldeko kasuan bai, egun batzuetan, egun jakin batzuetan herri desberdinetan egoten gara, eta kuadrillari be egun bat gordetzen, diogu. Orduan, ibiltari ibilten gara, eta hori bai, berdintasun politika publikoen 4 ardatzak lantzen ditugu. Hori bai bermatzen dugula. Danetan, bai, maila komarkalean, bai udal mailan, 4 ardatzak lantzia. Mainestre mina, emakumeen ahalduntzea, gizarte eraldaketa eta indarkeria matxista. Eta badinotzue plangintza beti da, komarkala, kuadrillakoa da ikuspegia, baina gauzatzen da udalerrietan. Eta gero egiten garena da, kuadrillako beste udalerri biekin ere, Laudio eta Amurrioekin, koordinatu plangintza horiek. Ez dugu plangintzarik egiten, euren, tresnak, kontuan, izan barik, eta gure arteko koordinazioa zuzenekoa da. Eta gero jarraitzen dugu, lurralde mailan ere oso koordinazio handia daukagu aldundiarekin. Azkenian berdintasun zerbitzuak beraiek ere aldunditik etorri zan proposamena, 16an diru laguntza baten bitartez, eta gero ja hango Udalkutxa Bizkaian, Araban, Fofela da, Fofelaren bitartez etortzen da finantziazioa berdintasun zerbitzuak ere finantziatzeko. Beste kuadrillatik ematen diren beste zerbitzu guztiak ere horrela finantziatzen dira, baina hola izaten da. Orduan egiten duguna da, badinotzuet, kuadrillako zerbitzutik zuzenian, Kudeatzen ditugu Artziniega, Okondo eta Aiarako udalerriak, gestionatzen ditugu zuzenian, udaletan egoten gara eta bertako langile moduan jokatzen dugu, hau da, bertako udal espedienteak zabaltzen ditugu, bertako beste langile batzuk bertan gaudenian, eta gero kuadrillan gaudenian be, bertako espedientiak eta ja, maila komarkaleko proiektuak handik eramaten ditugu. Hori izango zan, hola, eta bai maila udalerrietan gaudenian, maila guztietan egoten gara, bai batzorde politikoetan, bai talde teknikoetan eta bai gune parte hartzaileetan. Aiaran egoten gara emakume taldekin, bertako Aiara berdintasunaren aldeko foroan, gainera esan behar dugu Aiarako udalerrian sortu zala Arabako lehenengo emakumeen etxea, ze herri txikia izateak ez du nahi esan ezer, eta hemen kasuan, Arabako lehenengo emakumeen etxea Aiaran izan zan, da gero etorri zan Gasteizkoa, esate batera, hori izan behar nuen. Bai, eta bueno, dana izan da, dana da egokitzia egin behar duzuna, eta beti aprobetxatu ze, hori bai Arantzazuk esan duena, herri baten funtzionatzen duenak, ez daukazetan albokoan, eta hemen badago hurbiltasun bat, kuadrilla batekoa dira eta harremanak daude udalerrien artean handia gainera. 12 kilometrotan daude 5 udalerriak, orduan euren arteko konexioa be handia da, eta gero Bizkaiko beste biekin be, Orduña eta Orozkoekin be harreman handia dago, eta bueno, hor zentzunean harremana dago, hantxe mugitzen dira eta errezagoa da. Hau da, errealidade antzekoak daukie, baina egia da, leku baten funtzionatzen duenak ez daukala zetan bestian. Orduan hori egokitze hori egiten dugu plangintza orokorra bada ere, kuadrillakoa bada ere, udal bakoitzak dauka bere urteko plangintza, plan operatiboa. Hori udalak dauka eta gero egiten zaio urte amaieran ebaluazioa. Ebaluatu egiten dugu eta ebaluazioa egin ondoren proposatzen dugu hurrengo urterako plangintza. Baina udaletan egoten garenean funtzionamentuara udal langileena. Hori baita, berriro diot, hori errezagoa dala egitea hiru udalerri dituzunean, ze atara kontua gehiago baduzu, zailagoa da, ez, danetan egotea eta ondo heltzea. Bueno, hablaba de la cuadrilla de Aiaraldea, que a partir de ahora va a ser cuadrilla de Aiaraldea. Cómo nos organizamos, le miro a Nati, porque claro, el mundo de las cuadrillas, pues más o menos parecido, pero no igual. Decía que, y lo ha dicho también Íñigo, en nuestro caso tenemos una cuadrilla un poco híbrida, en ese sentido, porque tenemos 3 municipios pequeños, pero a la vez contamos en la misma cuadrilla con Laudio y con Amurrio, que segundo y tercer municipio de Álava, que tienen a su vez sus respectivos servicios de igualdad, con los que nos coordinamos. Hay una palabra que puede definir nuestro trabajo, es la coordinación, todo el rato y con todo el mundo, en todos los niveles nos coordinamos. Damos servicio directamente, gestionamos directamente las políticas públicas de igualdad de Artziniega, Okondo y Ayala, y a su vez también las juntas administrativas de Ayala, que son 24. También, también existe esa característica, ¿no?, de Álava de trabajar también con las juntas administrativas, con los pueblos, que también se trabaja en diferentes programas. Y luego, a su vez, nos coordinamos, porque las planificaciones son todas a nivel comarcal, pero luego su ejecución es a nivel municipal. Y nos coordinamos todo el rato con Laudio Amurrio y también, además de trabajar solamente con los 5 municipios de la cuadrilla, también trabajamos muchos programas comarcales con 2 municipios de Vizcaya que conforman Aiaraldea, que son Orozco y Orduña. Y también tenemos programas como la Escuela de Empoderamiento Laia, Laia Aiaraldean, la tenemos también a nivel comarcal, o Beldur Barik también. Aiaraldea lo hacemos también entre los 7 municipios. O sea que siempre intentamos responder a las necesidades comarcales, entendiendo la comarca de una manera amplia, no solamente los 5 municipios de la cuadrilla, sino también incorporando a Orozco y a Orduña. Y concretamos políticas públicas de igualdad, los 4 ejes que hay que trabajar en las políticas públicas de igualdad en los municipios pequeños: transversalidad, empoderamiento de mujeres, transformación social y violencia violencia machista, jugando siempre con eso, con un planteamiento comarcal, pero con una ejecución municipal, y decir que cuando estamos en los municipios somos trabajadoras de los municipios y hacemos los expedientes municipales, entramos ahí en los expedientes, y luego cuando estamos en la cuadrilla, pues también somos, por supuesto, somos trabajadoras de la cuadrilla. Y siguiendo con esto, ¿no? Sobre todo nos coordinamos a todos los niveles, también nos coordinamos todos los meses con Diputación. Tenemos una red de técnicas de igualdad de Álava y tenemos una relación muy estrecha con Diputación. De hecho, la creación de servicios de igualdad en Álava vino por propuesta de la Diputación, primero por medio de una subvención y luego ya pasamos a recibir fondos de financiación por medio del FOFEL, que es el Udal Kutxa de Álava. Y bueno, pues eso, la característica yo diría de la cuadrilla es esa, que tenemos como tres servicios de igualdad, tres. Si sumamos los dos que hay en Orozco y en Orduña, seríamos 5 servicios de igualdad, pero nos coordinamos y sacamos y aprovechamos esas sinergias y esas coordinaciones para intentar mejorar y dar mejor servicio a todos los municipios. Estamos todo el rato jugando con municipal, comarcal, comarcal, municipal. No se pueden diferenciar. Cuando trabajas una cosa, trabajas la otra. Está todo muy unido. Y bueno, pues luego si tenéis alguna pregunta más, pues ya responderíamos. Vale, galderarik, hausnarketarik. Txano, mikrofonoa bestela. Han dago zenak ez dago entzuten. Bai, badago. Egun on denoi. Bai, argitzea bakarrik, Orozko eta Orduña bai gagoz Aiaraldean sartuta berdintasun ekintzak edo barruenez, eta teknikaria batzatuten da, Aiaraldeko teknikari desberdin, bueno, dagozenak, ez? Baina diru aldetik eta importantea da, Bizkaiko aldunditik jartzen dugu dirua eta eskatzen dugu dirua, bale? Osea, hori desberdin, osea, Araba da gauza bat alde horretatik eta Bizkaia funtzionatzen dugu modu desberdinetik. Baina gero ja teknikariak koordinazio hori bai dago, bai gure teknikaria joaten da Aiaraldeko batzarrera eta Orduñako teknikaria bare gauza bera, bale? Bakarrik desberdintasuna da, diru aldetik, Arabatik ez datorrela dirua, bale, Orozkora eta ez Orduñara. Baina beste aldetik, esan behar dut oso ondo funtzionatzen dauela Aiaraldeko berdintasun sarea edo, bai, oso ondo erabiltzen da, bai. Osea que alde horretatik, ba, zorionak, bai Iñigori, bai Mirenen beharragatik, izandako beharragatik, aunque Miren jarraitzen dago. Lanean modu desberdina, baina jarraitzen dago. Beste barik. Vale, Aiaraldeko berdintasun estrategia deituko diogu, dalango zerbait eskualdeko estrategia bezala ulertzen dalako, eh? Aukeratu dugun adibide hau da, nolabait esateko muturrekoena, ze nahasten ditu udal txikiak eta ertainak, nahasten ditu lurralde bi eta nahasten dau incluso hori, ez, egitura, osea, udalez gaineko egitura desberdinak, ez? Orduan, rizando el rizo honetan. Hau dena erakusteko posiblea dala, eta posiblea dala adostea, eta maila desberdinetako adostasun horiek gauzatzea udalerri txikien arteko baliabideak partekatzea eta abar, ez? Ikusi ditugu hiru adibide desberdin, hiru formula desberdin, agian kuadrillakoa eta mankomunitatekoa gauza asko komunean daukiez, baina ikusi dugun bezala ez dira berdin-berdinak guztiz, badago hor kuadrillek eskaintzen dituzten baldintza batzuk mankomunitateak agian ez dituztenak bermatzen, horren beste, baita juridikoki, desberdintasunak dagozalako. Bueno, gure aldetik, honaino heltzen, bai. No, no, sin sentir ni nada. Bueno. Ez du nahi. Artola. Behar bada zuen laguntza. Bai. Orain bai. Mila esker etortzeagatik, eh? Bai, agur. Sí, no, has comentado que en Álava tenéis coordinación mensual entre todas las técnicas de todo el territorio, ¿no? Esta experiencia, ¿qué os aporta? Tener esa visión de territorio, es que, ¿cómo lo valoras? Porque me parece una cosa igual diferente, ¿no? Que no hay en los otros territorios. ¿En todos? Hay en Sí. todos, sí. Sí. Hay en todos. Y en el caso de Álava, que pues eso, todos están repartidos todos los pueblos, ¿qué aporta? Sí, la característica de Álava. En Álava, sí, es aquello bueno, es normal además. Guipúzcoa es de una manera, Vizcaya, y eso es bueno además, que viva la diversidad, ¿qué vamos a decir? Pero en Álava sí que hay una coordinación muy directa. Tenemos una red de técnicas de igualdad de cuadrilla y municipales, porque también están las de Laudio y las de Amurrio. Y la relación es muy, muy directa entre las técnicas. Y luego también con Diputación tenemos una relación muy directa también. La propuesta de creación de servicios de igualdad vino de Diputación. Eso también, claro, ahí está, ¿no? Esa relación directa que tenemos con Diputación, y lo que nos aporta es conocimiento de lo que están haciendo las compañeras, de lo que está haciendo Diputación, y nos aporta coordinación, que a veces es lo que más nos falta. Y nos coordinamos, y lo que está haciendo cada una, que nos adaptamos a nuestras realidades cada una, porque son cuadrillas muy diferentes además. Mendialdea no tiene que ver con Añana, Añana no tiene que ver con Rioja Alavesa, con Aiaraldea. Son realidades muy diferentes, aunque sea dentro de la Llanada, ¿no, Nati? Pues, realidades diferentes. Nos adaptamos a cada realidad, pero sí que hay cosas que podemos compartir, espacios que podemos compartir y las compartimos. Y luego siempre hay mucho de aprendizaje de lo que está haciendo Mendialdea, aprendes a mira y lo llevas a tu cuadrilla. Y también, pero yo subrayaría la coordinación que tenemos a nivel territorial, y eso es básico a la hora de, para aprovechar los recursos, para aprovechar los programas, para hacerlo de manera eficaz, coordinada, es como otra cosa. Y poder hacerlo, como es en el caso de Álava, es mensual. La coordinación que tenemos es mensual, vernos presencialmente es mensual, pero luego tenemos un grupo de WhatsApp, estamos en contacto diario, diría yo, tanto con Diputación como... O sea, que es como un continuum. Luego tenemos como programa territorial, tenemos la estrategia Laya, que compartimos todas las cuadrillas, y no solamente las cuadrillas, sino todas las asociaciones, todos los grupos feministas que quieran participar en Laya, compartimos esta estrategia de igualdad. Y todo lo que sea compartir, todo lo que sea unir esfuerzos, indarra batu, eso siempre bienvenido, y más en el mundo de la igualdad, que todavía pues estamos como, no se nos cree, todavía, esto de la igualdad, qué exageración, pues siempre viene bien, ¿no? Tener esta, unir las fuerzas. Indarrak metatzia beti dago ondo eta berdintasun politika publikoetan ba gehiago. Pero sí que compartimos esta estrategia Laia a nivel territorial por la igualdad y por el empoderamiento de las mujeres de Álava.